Zaldeon. Gaurringo pilatese aruakin saio bat. Vale? Igual ez da gongo jende asko igual itxian arua daukana. Baina, bueno, pues daukazuen hoiendako, orduan. Vale? Duan. Etango gaz, gora begira, eta txonati itxureka. Eta hasiko gaz arnazketiakin etzan da gora begira. Vale? Orduan. Eukidio. Oinak ondezu itxalurrian, eta aurrera begira hankak, mokorren zabalerara eta pelbisa neutroa. Sorbaldak zabalik, belarrezetutik urri, okotza ezin bozu gora igozia ezin bozu edita, ipini buruan azpixan ezin. Hartu zaietak posten, eutzi zentrua, mantendu zentru eutzita, aizia, barrutik eta batzen duzun bitxartia. Hartu, eutzi zentrua, eta bota kristala lurruntzen bezala. Hartu zaietak posten, eutzi zentrua, eta bota kristala lurruntzen egongo bazina bezala. Amarraz nazketa egin behar, bale? Hartu zaietak posten, eutzi zentrua, mantendu zentrua eutzita, eta izia, kristala lurruntzen bezala. Hartu zurretik, zaietak posten. Eutzi zentrua. Bota, kristala lurruntzen, agua pixka zabalduta. Berriz askatu, hartu, zaietak posten. Eutzi, bota. Askatu hartu zaietak posten. Eutzi zentrua, bota kristala lurruntzen. Askatu eta hartu zaietak posten. Eutzi zentrua, bota kristala lurruntzen, bezala. Hiru geixa, hartu zaietak posten. Ez barkatu lau, Eutzi zentrua, bota kristala lurruntzen bezala. Askatu eta hartu. Eutzi zentrua, bota. Hartu. Eutzi eta bota. Eta azkena. Hartu oinarua, tekiniko, belaunen artian. Eta bestelan aro barikin ariketa berdina. Beste aukera bada, ariketa daukazu, ariketa danakin aro barik. Orduan botatzen, baskulau, sakatu, hartzen, itzuli neutrora, sakatu barik. Beste hama, bale? Tadi gehiago. Botatzen baskula, sakatu arua, zentrua eusten hartzen, askatu zentrua eta itzuli pelvis neutrala eta azkena. Hori da.
baina hartu eta botatzen goazen puentera arua sakatu. Bertebra ideteba. Eta hemen, hartzen, ez sakatu eta igo desua. Eta botatzen, sakatu eduan atzera, eta luzetzen ekarri berriro aurrera. Hartu geldik, eta botatzen, bajatu bertebra, arua sakatzen, berdiz, neutra, bajatuko nahiz bera, beste lezuetan baten zirkulua izan. Hartu zaituzen. Uste, eutzi, eta botatzen. Basura, sakatu, eta jani gotzen. Saku, lenbara, bertebra mobilidadia emoten bizkarazua. Hartzen, sakatu eta igo desua. Botatzen, sakatu eta desua kartera, eta luzetzen, ekarri bueltan aurrera. Hartu, eta botatzen, bajatu, bertebra. Botatu zelbiz, neutra. Berriro, hartu saiotzak usten. Eutzi zentrua. Botatzen, baskulau eta gota. Hartzen, ez sakatu eta igo desua. Botatzen, sakatu, atzera, eta luzatzen, ekarri berriro aurrera. Hartu sakatzeke. Eta botatzen, sakatu, eta joan geizten. Bertebra, eta geldiz, neutra, eta bigeixan. Hartu, eta botatzen, baskulau, eta bertebra, joan geizten. Hartzen, sakatu barik igo bezua. Botatzen, sakatu, atzera, eta luzetzen, eta bideotan aurrera. Hartu, sakatu barik, eta botatzen, sakatu, eta jurgeizten, bertebra, hori da. Zeniz neutra baino, eta azkena, hartu zituzen, eutzi zentrua eta botatzen, juni gotzen. Eutzi fuerte zentrua, hartzen, igo bezuak, eta botatzen, sakatu, eta luzetzen, ekarri aurrera. Hartu, eta botatzen, sakatu, eta jungisten. Bertebra, pelvis, neutral. Flaga oinarua, eta ipiniko gaz, lau apoio. Tengo estiramiento bat. Orduan eskua sorbalen azpixan, belauna mokorren azpixan, bizkarra neutro. Hartu, eta botatzen, borobilduz. Hartu, eta botatzen itzurri. Hori da, hartu zaiotzak. Ikusten, eutzizen ikua eta botatzen, kun borobiltzen bertebra, sakua, lenbarak, zarak, zerbitzak. Hartzen, luzetuko hori, borobildutak, eta botatzen, itzurri. Bertebra, bukatu zelbiz, neutra, berriro, hartu zaiotzak, uste. Zentrua eta botatzen borobildu. Hartzen luzetuko hori, eta botatzen itzuli. Hori da. Eta bigeixau. Azkena. Hola, lesión hau. Eta ungoazen estiramiento del perrora atze kalderan aluzatzeko. Orduan botatzen, igo belauna, eruan orkua lurreru, eta finide poliziko du. Gelditxu hemen hartu, eta bota orkua lurreru, finide poliziko du, burua joitzitare zuen artean,
Jarraitu botatzen duzu bakoitzean zentrua eusten hartu. Bota, luzetu. Hartu. Bota, luzetu. Hartu. Bota, luzetu. Berriz hartu. Bota, luzetu. Horietan hemendik ingo. Perro isométrico. Bai? Isométrico, perro. Biariketa horrek, bale? Orduan, hartu. Botatzen, etorri, isométrico. Hartu. Botatzen, etorri berriro perro. Hartu luzetu. Botatzen, eusi zentrua eta isometrikora. Hartu mantendu. Dana linea baten, botatzen, perrora. Hartu luzetu. Botatzen eusi zentrua eta isometrikora. Hartu mantendu. Botatzen, perrora. Hartu. Botatzen, etorri. Hartu mantendu. Botatzen, perrora. Jarraitu zuek. Zentrua botatzen dozunean. Mantendu tripia pixkat barruan, isometrikoan zarenean, postura ego pixan dana linea baten, eskuak zorbalen azpixan. Zein du posturak, Eta azkena izango da, eta gelditzuko ga isometrikoan. Gelditzu isometrikoan. Ipini beza horria lurrian, eta gelditzu hemen. Hartu. Bota zentrua euste. Amarra arnazketa aldabenak. Bota, zentrua euste. Azkina. Ziribenen lurria, eruan ikorritxe hartzera, mantendu hemen lehenengo. Arte, urri mobidu eskuak, baina mantendu itzerrisa. Hortuetatik aliketa gertuen, eta botatzen, gelditzu hor burrin kontzantoki hortan. Eta berriro hartzen, mobidu, urri, bota gelditzu bertan. Helduen atzetik, eta joan igotzen goru, eta jarraitzen duzu. Hartu zaiotak zuten, eusi zentrua, bota kristala luruntzen bezala. Hora, bale, zondo. Eta hori esango gora begira, eta hartuko berriro. Arua, pepiniko, edo belaunen artian, eta hantzak lurria, biogutxean. Edo, esan dut, edo, goixa, eizeike belaunen artian bebai, edo orkatilen artian. Bale? Eta eizeike, hemen, botatzen. Luzatu altak eta sakatu. Arte, lesioa. Bale? Hiru horietatik bakoitzak, aldo zuena edo nahi duzuena. Bale? Azte naiz kontatu. Hartzen, bat, bi, lau, bost. Bota, bat, bi, lau, bost. Hartu, nahi gozu mantendu, bota, burua goixan, edo behian denbora guztian,
hartzen jaitsi, eta botatzen luzatu beste bat izan dut. Lau, bost, hartu bat, bi, lau, bost, bota bat, bi, lau, bost, hartu bat, bi, lau, bost, bota bat, bi, lau, bost, hartu bat, bi, lau, bost, bota bat, bi, lau, bost, hartu bat, bi, lau, bost, bota bat, bi, lau, bost, hartu bat, bi, lau, bost, bota bat, bi, lau, bost, hartu mantendu lumbarak lurrian denbora guztian, bota bat, bi, lau, bost, hartu bat, bi, lau, bost, bota bat, bi, lau, bost. Kontendo, hartu oinarua eskuetan, bajatu, mantendu, mentxinko esan, eta ingo, puente, orduan. Orkatila, orpua, hobeto esan da, bela honen azpixan gutxi gora bela. Asko kargatzen bajatu hankak, gerturatu pizkatxo bate orpuak ipurdidut, baino bela honak forzau bat, bale? Eskuak sorbalen gainean, hartu zaietak, usten eta botatzen izantu erzi, eta blokia, igo gora, hartzen, eduan bezuak hartzera, deskabitzen txon, pizkatak aurrera okinen ezen, zeren eskabitzen. Berriro aztenez. Hartu zaietak, usten, botatzen, igo blokia. Hartzen, eduan bezuak hartzera. Eta botatzen, igo eskuak sorbalden gainera, presionau eta sakatu. Hartzen, igo berriro gora, eta botatzen, jaitsi, blokian bizkarra. Eta berriro, jarraitzu, hartu zaietak usten. Eltu zentro eta botatzen, bizkarbana batera. Hartzen, mantendu trepia pizkabarruak eta bezuak hartzera. Botatzen, igo eltzi zentrua, lesionau, sakatu. Hartzen, usatu gora, eta botatzen, bajatu, bizkarbana batera. Hartu zaietak usten. Botatzen eltzi zentrua eta igo bizkarbana batera. Hartzen bezuak hartzera. Botatzen, igo. Lesionau eta sakatu. Hartzen, igo gora, eta botatzen, jaitsi bizkarbana batera. Hartu zaietak usten. Botatzen, igo. Mantendu hankak, relajota, hartzen. Tripia pizka barruan bezuak hartzera. Botatzen, eltzi zentrua, igo. Lesionau sakatu. Hartzen, gora. Eta botatzen, bajatu bizkarbana batera. Hori da. Hartu zaietak usten. Eltzi zentrua eta botatzen, igo. Hartzen bezuak hartzera. Botatzen, igo. Lesionau eta sakatu. Hartzen, gora, eta botatzen, jaitsi, blokia, ingotarik eta bat hankekin, puente. Orduan, hartu, eta botatzen, igo, bizkarra. Azero joan gaiz. Lagazik arua eta bezuak lurrian beba, ja? Hartzen, igo hankabat. Botatzen, luzatu. Hartzen, lesionau, eta botatzen, jaitsi. Hartzen, igo bestia, botatzen, luzatu. Hartzen, lesionau, eta botatzen, jaitsi. Hartu, eta botatzen, jaitsi, vertebraz, hori da, eta bestela, aroari. Hartu, botatzen, igo. Hartzen, igo hankabat, botatzen, luzatu. Hartzen, lesionau, botatzen, jaitsi. Hartzen, igo bestia, botatzen, luzatu. Hartzen, lesionau, botatzen, jaitsi. Hartu geldi, eta botatzen, bajatu, vertebra, pelvis, baino, eta berriz. Hartu, eutzi, eta botatzen, igo. Eta bloki. Hartzen,
igo belauna motorran gainera. Botatzen, usatu eta jeitsi. Hartzen, flexionau. Eta botatzen, jeitsi. Hartzen, igo bestia, mantendu tripia pizka barruan. Botatzen guzti zentrua. Hartzen, flexionau. Eta botatzen, jeitsi. Mantendu. Eta botatzen, jeitsi. Eta azkena. Besarko pizkatxo bat hankak, eta baina hartuko barua berriro. Orduan hartuko lagako eskuna beina, hartuko barua eta luzatuko atzek aldetik antia. Botatzen, tira beru. Hartzen, mantendu, eta botatzen, lesiona. Hartzen luzatu, botatzen, tira beruz, hartzen, mantendu, eta botatzen, flexionau. Hartzen usatu, botatzen, tira beruz, hartzen, mantendu, eta botatzen, flexionau. Eta azkena. Vale, eta baina dugu, laga hanka hori goixa, heldu, adua eskuetan, eta hanka bintzeik edo flexionauta, nunbarako beto dare holan flexionauta bai, beto elitzune, edo luzatuta. Eta itzen dugu, botatzen nunbako itzien, sakatu. Bai, eta bezala nahi. Eta belaunau geldik. Okotza ez igoteko goru. Aldatu norabidea. Nintzeke koordinazio pixkat gehitzeko bebai. Static from a dying star comes the spark. Hori da, oso ondo, hankatu bera eta azten gabeztiak. Hartzen, luzatu goru, botatzen, tira beruz, hartzen, mantendu, botatzen, leziona gogoratu zentruak. Hartzen, saietzak puztu, luzatu, botatzen, eutzi zentrua eta tira beruz. Hartzen, mantendu, eta botatzen, leziona. Hartzen luzatu, bota, hartzen mantendu, bota, berriz. Gauen lagako iago izan. Hartu, eta zirkulua. Hartu, hasi, botatzen, flexionau. Aldatu norabidea. Leaves its message on my skin. So many prophecies and signs
Vale, eta hartu, sartu bisa, eta ingo, botatzen, hanka bat bera, bestia, hartzen, ingo, botatzen, aldatu. Hileke, zerrikala eta kolesioen emateagatik edo kargautzen zatilako, hileke burua behian denbora guztia. Bestela gogoratu, okotza eta puzuen artean, ukabilda sartuko zartia mantendu duzu. Akordau zentruak eta hola gabiz bai, abdominalak lantiaz bai, antiaz eta lekin usatzen dira. Botatzen bakatu, hartzen, Let me take you in my arms. Put out the lights, put out the lights, put out the lights on London City. Hori, azkena. Laga behian, trabajatu bestia bebai. Roll up, roll down. Ordua, hartzen, igo bezuak, botatzen eutzi zentua eta jartzen. Sakatu arua hartu, luzatu aurrera, eta botatzen berriz behun geizten. Niko nahi zola bestela ez nizkan. Orduan. Berriro, botatzen jun geizten, vertebra, sakatu arua, eta atzera. Hartzen igo bezuak, botatzen jun jartzen, sakatu hartzen aurrera, eta botatzen zorbaldak bera, entzizentuak sakatu, vertebra bizkarra lurrian ipini, buru bat azkeni bezua. Hartzen igo, botatzen entzizentua eta joan jartzen. Sakatu luzatu hartzen, eta botatzen zorbaldak bera, sakatu, eta vertebra, bera, nizike bera da presión alta lumbaren dako betu, bale? Osa betu, bale? Eta botatzen, soiaz jartzen eta luzatzen, bale? Beste modu bat, lumbaren dako betu. Esto zuen bihar impulsoik, Dana abdominalen indarrekin. Hartzen igo bezuak, botatzen jun jartzen. Sakatu, hartzen, luzatu, burua bezuen artean, eta botatzen zorbaldak bera, sakatu, eta vertebra, bera, eta hori bitxuko gai xeritza, ariketia bukatu ondo. Hori da, bat, berri dola, eta ningo remo, bale? Orduan, botatzen baskula hau, sakatu, hartzen, itzuli, eta luzatuko da, bota. Fuerte zentro hori. Baskula hau, eta bera. Eta azkena. Eta oin obliku orduan botatzen. Baskula hau, girau, sakatu, hartzen, igo, botatzen, hartzen, bota, hartzen, bota, luzeetu aldo zuen guztia bizkarra,
Gogoratu zentruakin, eutzi hor fuerte. Eta ingoen ja, gelditzuko jarretxea. Eta ingo, rodar como pelota. Bera honator, piniko hankak beko almohadilla, soinera zetzen dugu. Hoxen, beko almohadilla, altzau, zorbaldak behian, eta hartzen. Bera, botatzen buelta. Nintzen, zorbalda behian, zipara begira denbora guztian. Impulso barik, eutzi zentrua bota izia barrutik. Botatzen, igotzen, bale? Eta enderetuko gabeina. Hartu adu eskuetan, belaunak mokorren gainean, burua burrian, zein zeike denbora guztian burua goitan. India dute hiruariketan honetan, burua denbora guztian goitan, denbora guztian behian, edo botatzen igo eta hartzen zeiz. Orduan, botatzen, luzatu, sakatu, hartzen, lesiona. Bisa batera. Elle a pris garde des trésors. Moi, je vaux mieux que tout ça. Des barreaux, même or. Je veux les mêmes droits que toi. Eta azkena. Horiatan. Moi, je ne veux que de l'amour. Oblique. Comme si je n'existais pas. Elle est passée à côté de moi. Mukurra lurrian katiota, altza euskapulia lurretik. Eta sakatu adua. J'ai dit Aïcha, prends tout est pour toi. Oh, Aïcha, Aïcha, écoute-moi. Aïcha, Aïcha, écoute-moi. Oh, Aïcha, Aïcha, t'en vas pas. Aïcha, Aïcha, Vale, ondo. Vale, jeitien eta poliki, epiriko bat, duaz bera. Vale, orduan, hartuko baduan, kontu barekin, bale, herniekin, eta ingo. Hankak geldi, behian, ingo. Hartu, eta botatzen, oiaz igotzen, eta sakatzen. Hartu, bizkarre zurdan alinean, eta botatzen, jeizten poliki bera.
Sorba da bela betxikurri. Vale. Eta oiniko. Ipiniko. Ipiniko da izan rebez, beste lehatu. Ipiniko. Horkatiken artian, ipiniko barua, lasen. Eta ingo. Eskuan. Zorbaldena, esku bat bestian gainean, beko pixa eskuen gainean, da botatzen. Igo gorputa eta igo kobankak eta sakatu pizka. Hau da, bale. Mantenduko hemen, eta botatzen, sakatu eta igo. Hartzen ez. Vale? Eta beko pixa, eskuak denbora guztian lurrean. Pixa eskuen gainean gen. Izike sakatu bakarrik edo sakatu eta belaunak igo. Ondo, hartu barua, eta niruan gobitza bisa atzera. Relajao bizkarra. Ekuan pesuak atzera, zementzen hartu, eta bota beste ibari poliki-poliki. Ipiniko galbora izan da, hartuko barua, epiniko. Beheko hankia barrutik, eta goikua kanpotik. Bengo, botatzen, sakatu, hartzen ez. Intzeik hemen, baina jauzi barik, edo bestelan, luzatuta. Botatzen. Sakatu, hartzen ez. Bota, fuerte zentua. Goikua geldi lagako, eta igoko behekua. Botatzen, igo, hartzen, jeitzu. Hartu goikua barura, ondo botatzen, igo, hartzen, jaitsi. Gogoratu zentruakin, botatzen dozun danetan, eutzi.
Oso ondo. Epili beste kaldera. Lekua, holaxe, eta botatzen. Zakatu, eta hartzen. Niko nahi zen. Zebestela, eskapei. Etxen, botatzen. Zakatu, hartzen ez. Botatzen ez zentrua, hartzen ez. Gorpuz dana luze-luze, sorbalda belarritxik, urrin. Zain botatzen igo, hartzen, jaitsi. Gogoratu zentruakin, boteizia kristala lurruntzen bezala. Horretan sartu, eta botatzen igo, hartzen, jaitsi. Vale, ondo, vale, oin. Zadako, eta ingo. Hola. Heldu dut, esku batekin kontrako belauna, eta itzen dut, itxekak. Bultza, heltzen nagon esku horren aldera, eta begiratu dut, lurrekora, eskapulak, sorbaldak, mantendu lurrian. Eta aldatu. Bueno, oso ondo. Bai, hasta bukatu dut, gorkua be bai. Venga, patxu badan hori.